Tuteratik 6 kilometrotara dagoen Murtxante herrian ere, ardotarako ohitura handia dute. Egin zein dastatzeko gainera, herrira sartzerakoan azaltzen den iragarkiak erakusten duen legez. Murtxanten bertan, Marti Artuanaiek tinko eusten diote, garai batean Bizkaiko muruelagatik etorri eta beraien aitonak hasitako upelgintzari. Sabemos que guk dakigunez, gure aitona herriko eleiza altxatzera etorri omen zen ona. Ez dakigu ziur argin ala zurgina ote zen, hori ez dakigu ziur, baina zurgina zela uste dugu. Eta behin hementzela, herrian upel beharra handia zegoenez, upel giletzat geratu zen bertan. Neurri askotakoak egiten ditugu. 4 litrotatik hasi eta 600 litro artekoak, hauek barrikade itzen ditugu. Eta hortik gora, ba, egin izan ditugu 600 edo 1000 litrotatik hasi eta 40 edo 50 mila arterainoko kupelak. Bai, guk bertan egindako handienak 40 mila litrokoak izan dira. Nafarroan, Marti Artu upeldegia besterik ez dago. Leku askotara saltzen dute. Aragoi, Gipuzkoa, Bizkaia, Nafarroa, Errioxara. Ez jakitunarentzako tankera honetako barrika bat egitea izugarri lan zaila izan daiteke. Eta Marti Artuan haiek duten abilezia eta eskua ezinbestekoak dira lana tajuz burutzeko. Aritzo Olakondo neurtu eta behar bezala ipintzea Ferminen lana da. Biribilean kokatzea da aurren aurreneko lana. Oholak uretan busti ondoren sutan jartzen dira. Berotasun eta tornuaren laguntzaz, oholak makurtu egingo dira. Barrikak itxura hartu eta elkarri ondo itxatxi arte. Lan honetan Francisco da maixu. Marti Artuarrek, aitonak handik jasotako tresnak erabiltzen dituzte oraindik ere. Trabesa, berdintzeko erabiltzen den zepilo modukoa den estobadorea, edota zirriztua egiteko garzadoraz prestatzen da barrika, uztaia eta barrenak ezarri aurretik. Barren edo ondoak, elkarrekin bat eginda dauden oholez osatzen dira. Neurri zehatza jakiteko, Fortunak konpasa erabiltzen du barrika bakoitzak izango duen ondoaren radioa jakiteko. Barrikari behin betiko Marti Artuarren zigilua ipini aurretik, berriro lijatu eta izen berezia duten uztai berriak ipini beharko zaizkio barrikari.